Lekeitio bezalako herri batean gauza txikiek alde handia egiten dute. Batzuetan komun bat aurkitzea ez da erraza izaten, eta behar izana dagoenean laguntza handia izan daiteke ate bat irekita egotea. Horixe da hain zuzen Lekeitioko udalak eta Lagunkoia taldeak elkarlanean sortutako Taberna Lagunkoia ekimenaren helburua. Keinu txiki bat, ondorio handiekin. Lekitxoko taberna bizitzatzen gaoz, Taberna Lagunkoia kanpainaren barria emoteko eta ganera parte hartzera konbidatzeko. Aurreko kanpainan izandako arrakastaren ondoren, beste herri batzuetan ere egitasmo bardinak egin dituzte. Kanpainara batu diren tabernetan, Taberna Lagunkoia, pegatina hau ikusiko duzue sarreran. Horrek nahi dago esan, alduzue komuna erabili, zer kontsumitu gabe. Bihar esan adokenek, gure komunak erabilerko dabez kontsumitu barik. Tabernari jok presgaoz herritxarrei laguntzeko. Gu posi laguntzen dugu. Azkanean, dano gara herrizea, eta honekin gauzatxuekin bizitza errazten dugu danona. Taberna izan bazara, da Lagunkoia pegatin ezpaukazu, anima zaitzez ekimenera. Eta herritxarra bazara, eta tabernan ikusten bozu Lagunkoi pegatin ia, atiak zabalitakoazuz. Keinu simple batek segurtasuna, lasaitasuna eta konfidantza ematen ditu. Eta horrela eraikitzen da herri lagunkoiago bat. Lekeitio Lagunkoian ateak denontzako zabalik daude.